Musika zuzenean telebista saioa Barañain herrira etorri da gaurkoan. Leire Villanuevarekin egin dut hitzordua, Iseoren lan berri ezagutzeko. Etxean izeneko 4 kantuz osaturiko disko txikia. Gaur gurean, Iseoren etxean. Mezuiak idazteko, eskuak elkarrekin sentitzeko, eskuak arriskua txalotzeko, eskuak ta mundu hau jorratzeko, eskuak. Arratsaldeon Leire. Arratsaldeon. Hemen elkartu gara, Barañain herriko txoko eder honetan, aprobetxatuz gabonak etxean ingo dituzula. Guk ere, proiektu horri buruz galdetzeko egin dugu hemen hitzordua. Etxean diskoa kaleratu bai duzu, 4 kantuz osaturiko epe txiki bat. Hortan sartu aurretik, ordea guazen pixkat ezagutzera zein dagon Iseo izenaren atzean. Iruin herrian jaio eta sortutako Leire Villanueva zarazu. Eta noiztik musika munduan, noiztik Iseo bezala? Musika munduan eta Iseo bezala momentu ezberdinak direla esango nuke. Musika munduan betidanik, etxean musika izan dugu familia artean, oso modu natural batean, eta orduan musika betidanik esango nuke. Txikitatik, nire aizparekin, gurasoekin, izeba osabekin eta lengusekin, bazkalostean, gitarrekin abesten eta pianoa jotzen duela asko hasi nintzen 6 urterekin edo. Iseo bezala ez beranduago. Iseo esango nuke jaio zela 18-19 urte nituela Bartzelonan nengoela, eta hasi nintzen eszenatokiak pixka bat bizitatzen, eta nire lehendabiziko abestia konposatzen. Orduan Iseo beranduago etorri zen. Askok ezagutuko zaituzte Dodorekin elkarlanean daukazuten proiektu hori, Iseo eta Dodo Sound. Hala ere, esan behar da, Iseo proiektua berez bakarkako bide bat ere baduela, nahiz eta igual komertzialki o jendeak gehienak ezagutu bigarren aukera horrekin, ez? Bai, hori da. Azkenean bakarrik hasi nintzen, beraz Iseo bezala hasi nintzen, lehendabiziko abestia konposatzen eta kontzertuak pixkanaka egiten, lehendabiziko maketa, gero Red Gardens 2003an atera nuen, eske duela denbora pillo, Gero Last Night atera nuen 2006an uste dut, eta bidetik agertzen da Dodo, ez? Iruñako eszena txikia da, guztiok elkar ezagutzen dugu, eta bera Raperos de Maus taldearekin zakizen denbora gonden 10 urtez edo plateretan, ez? Kontzidutu genuen 2013an nik uste dut. Eta gure bakoitzaren lehendabiziko maketa aldatu genituen, nire Red Gardens eta bere Animal. Eta oso modu natural batean hasi ginen musika elkarrekin egiten, ez? Lehendabiziko abestia konposatzen, 2014ko udan. Eta 2015an apirilean gure Cat Platoon lehendabiziko diska atera genuen. Eta hasiera batean egia da nik pentsatu nuela superheroina bat nintzela eta 2 proiektuak batera eraman nituela eta argi dago ezetz. Gehien bat, proiekturen bat despegatzen hasten baldin bada eta denbora gehiago exigitzen badu eta kontzentrazio gehiago eta volumena hazten joaten den moduan, ikuste duzu hori ez dela posible, ez? Eta, nire kasuan Iseoan Dodo Sounden proiektua hori izan zen, azkarrago edo gehiago hasi izena, eta, erabaki nuen bide hori hartzea, ze baita Iseo da, ze ni hor nago ez, bio gara baino nire espiritua ere hor dago. Eta Iseo beti egon da nirekin, jarraitu du nirekin, Iseoan Dodo Sounden eta nire proiektu bakarkakoa bezala, orduan faseetan doaz 2 proiektuak, baina esan dezagun Iseo hor dagoela beti nirekin, ez? Gordeta, nahi dudanean ateratzen dut eta Iseoan Dodo Sound, nire momentuentako proiektu printzipala dela. Esan daiteke Leire zure mundua akustikoagoa zela, Dodo berriz Iruin herriko reggae eta rap eszena ezagutzen genuen disko jartzaile eta produktore bezala, eta 2 mundu horiek elkartzean sortzen da Iseo eta Dodo Sound bezalako egitasmo
erakargarri eta musikalki interesgarri bat. Oso ongi azalduzu, horrela da. Bai, hasi ginenetik, lehendabiziko abestiak konposatzen hasi ginenetik, makina ez da eten, eta ez bakarrik ez dela eten, baizik eta gora joan dela eta gero eta jende gehiagori iritsi zaiola. Eta hori eskertu beharreko zerbait da, ez? Kriston lan egin dugu gaur arte hasieratik eta horrela ulertzen dugu, hau da gure bide bakarra, ez? Ez dakit, beti gauza berriak etortzen direnean esatezu. Baina baita edo eskuak burura, ez? Eta ez dakit gehiago gerta daiteken, ez? Esan nahi dut orain gure 3. diska amaitzen ari gara eta 2015etik Kat Platun atera genuenetik estatu mailan kontzertu pilo ez dakitzen bat eman ditugun. Europa mailan, Alemanian egon gara, Frantzian askotan, Italian, Erresuma Batuan behin egon ginen ere, festival oso handi batean. Baina Indian adibidez egon gara bitan, bibira ematen. Hori oso ez dakit, arraroa da, ez? Latinoamerikan egon gara, baina ez dakit zergatik naturalago sortzen zait ideia hori gertatzea, ez? Baina Indian, bitan gainera, esperientzia, 3. aldia nahi dut, baina ja, baina bai, Latinoamerikan 3 egon gara, eta iristen zaizkigun esperientzia guztiak, flipatzekoak dira, ez? Luze eta zabal hitz egin dezakegu ISO eta Dodo Sound egitasmoak, milaka kontzertu ez daki, baina unka behintzat eskaini dituzue, 2 disko argitaratuak, 3. bidean dator, baina zentratu gaitezen gaur honera etorri garen aitzakiarekin, eta da 4 kantuz osaturiko epe txiki bat kaleratu duzula, Etxean izenekoa, eta bertan euskal musika historiako 4 kantu errepasatzen dituzu, zure moldaketak eginez. Hori da, nik pentsatu gabe eta planeatu gabe ateratako lan bat da Etxean euskeraz, lehendabiziko aldiz. Eta pentsatu gabe atera zenez, ikuste dut nire barreneko behar bat edo desio bat atera zela gau hartan estudioan abestu nituen 4 bertsio hauekin, ez? Benito Lertxundi, Mikel Aboa, Berritxarrak eta Ertzainak. Nahi dut, pesos pesados, ez? Grabatu nuenean, ez nekien grabatzen ari ginela, baina entzun nuenean, ja Dodok esan zuenen, goazen entzutera. Horrela eta esan nuen, abatera bar dut. Ingeleraz egin izan dut orain arte eta bapatean zerbait euskaraz ateratzea, lehendabizi sorpresa, jendearentzat, ez? Entzun nuenean, automatikoki esan nuen hau aterako dut. Opari berezi bat bezala, ez? Esan bezala, disko hau bapatean iritsi da eta komentatu dezagun dena sortzen dela gau batean, mikrofono batzu probatzen ari zinatela estudioan, Dodok esaten dizu zeozer jotzeko eta hasten zara kantu hobe jotzen, eta jo bezain hala, grabatuak geratzen dira, eta hori da entzun dezakegun diskoa. Ez da aurrez pentsatutako 4 kantuen bilduma bat, edo aurrez prestatutako sonido batekin, baizik eta momentu batean, momentu hortan gertatu zena, magiko ere. Eske ezin dut kontrakoa esan, hori sal nezake, naiz eta gezurra izan, ez? Baina eske, hainbeste elementu dauden hon ikusten den hori horrela dela, zen nire txakurrak entzuten dira, eta nik uste dut normalena da, toma bat grabatzen ari baldin bazara, eta zure txakurrak hor bat egin baldaude, eta zarata egiten badute, gozen berriz grabatzera, ez? Eta ez nuen hori egin, ze txakurrak nituen beti bezala, ami bera. Orduan, txakurrak entzuten dira,
Txoria-txorin uste dut lehendabizikoan okertzen naiz. Akorde bat gaizki ematen dut. Eta hori edo toma berri bat graba genezake edo bezakit hori moztu eta editatu, ez? Utzi izan nahi nuen, zergatik horrela grabatu nuen. Gaur egun, sare sozialekin eta internetekin eta historio guzti honekin, errealitate berri honekin, badirudi gero eta gehiago naturaltasun hori galtzen ari garela, ez? Eta freskotasuna, eta dena oso prestatuta dago, oso forzatuta askotan, eta hori ja badaramagu denbora hori ja verbalizatzen esan nahi dut, sare sozialetan ikusten den guztia ez dela bida real, ez? Baizik eta bida ideal, eta erakusten dugun nahi duguna, eta hau, esan dizudan bezala, a posterioriko erreflexio bat da, baina interesgarria iruditu zitzaidan, proiektu natural eta egizko bat ateratzea. Nokertzen naizen, nire txakurrak entzuten diren, negarrez, ez dakit zeuden mesez, ama isil ja, eta emaidazu afaria, ez? Baina, esan nahi dut, hori horrela ateratzea, nik uste dut indarra daukala. Eta hori ikusten da, ni pertsona erreal bat naizela mundu guztia bezala, ez? Eta horrela, hurbiltasun horrek, nik uste dut, aberastasuna daukala, baina batez ere indarra. Artifizio hori gabeko epe bat ateratzea, ez? Horregatik ez dituen gauza horiek editatu, ez da toma berriak grabatu. Hora ipatu duzu artifiziorik gabeko disko bat dela, eta bi kontzeptu nagusi daude, bat zure ahotsa, bi gitarra akustikoa, eta listo. Gero ez daude konponketarik, ahotsa batzuk igual daude gainetik eginda, baina bestela ez dago superprodukziorik kantoien gainean, ez? Hori da. Uste dut, abesti bat konposatzeko, bi elementu horiek dira, ez, lehendabizikoak edo esentzia, melodia eta letra, normalean melodiak ahotsak egiten duena, eta harmonia. Harmonia egin dezakezu, gitarra batekin, teklatu batekin, nahizunarekin, ez? Orduan, esentzia hori da. Horrela jaio ziren abesti hauek, momentua horrelakoa izan zen, eta nik uste dut, hain biluzik ustea abesti horiek, badirudi izan daitekela ahultasuna erakustea, baina nik uste dut justu kontrakoa dela, eta da indar hori potentziatzea, ez? Ze abesti hauek, lau bertsio hauek ez dute zer gehiago behar. Orduan, eta errespetu guztiarekin egin ditut, eta nire admirazioa handienarekin, baina abesti horiek ez dute zer gehiago behar. Horrelakoak dira, eta abesti horiek daukaten garrantzia daukate euskal musikan, letragatik, melodiagatik eta harmoniagatik. Ez dira betiko gara egunenak, azken finean izaki hutsa gara. Barearen ostean datore kaitza, uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera eten gabian, taran ezin eutxi izan ginanan. Rutinaren morroiak bihurtu gara, lastan alien baino lehen aska gaitezan. Diskoa Txoria-txori kantarekin hasten da. Kantu hau espreski ez da berria, aurretik ere zure kontzertutan jo izan duzu Dodo Soundekin, eta esan daiteke ja atzetik datorren kantu bat dela zure musikabidean. Beti Dodo eta biok gure sustraiak eta gure jatorria ospatu ditugu gure musikan, ez? Agian ez hainbeste disketan edo estudioko grabaketetan, baina bai beti kontzertuetan. Txoria-txori, zuk esan bezala, egin genuen bira batean, eta hasierako idea zen akapela egitea bi abestiren artean. Ez dakit non egin genuen lehendabiziko aldiz, baina soinu frogan den
ez dakit non. Eta Sanzol gure trompetak bira hortan, bazeukan ere momentu bat non sinte bat jotzen zuen, bueno, transizio bat egiteko, eta kapela forgatzen ari nintzen edo ez dakit nola, eta Sanzol hasi zen bitxeando, eta esan genuen, ostra, jozaizu, leirerekin txoria-txorin, eta, bai, goazen, venga. Eta horrela jaio zen, arreglo hori, ez? Sustraiak ospatzea eta argi uztea, eta hori niretzako, eta Dodorentzako oso, garrantzitsua izan da, beste bira luze batean, Santa Ageda bertsionatu genuen eta kontzertuaren introa zen. Eta, klaro, Euskaldunen batan zegoenean eta Santa Agedarekin hasten ginen eta haize guztia jotzen, eta, esran katarsis, eta gero mezuak. Ostra, Santa Agedarekin hasi zaretenean, ze fuerte. Eta orduan, bai, txoria-txori gurekin zegoen duelaia denbora, eta nik uste dut horregatik atera zitzaidala gau hartan gitarrarekin, ez? Baina okertzen naiz, akordez eta bar, nik uste dut lehendabiziko aldia zen gitarrarekin jotzen nuena. Eta orduan manengoen pentsatzen, nik toma hori entzuten dut, eta nire burua entzuten dut pentsatzen. Nora noa orain, nora noan, pum, eta mierda, okertu naiz. Eta somatzen dut pilo bat, hasi nintzen, nola den gitarrarekin, horrela. Esasun hortzen diratik, baztertu zinduen madarikatua. Zure irriño erromanikoa, edizaztu eta leloturi, utzi zuen madarikatuaren Diskonetako bigarren kanta, Baldorba da, Benito Lertxundik ezagun egindako kanta, eta kasu honetan lurrari oso lotutako kanta da, bai, zure sustraietara, Nafarroari lotutakoa, bai, zure familiko parte bateri ere. Bai, nire amaren ama, Baldorbakoa da, eta naiz eta nire aitona amona guztiak oso goiz hil eta ez nuen haiekin oso erlazio luze bat izan, ez nituen asko ezagutu. Baina, beti hor egon da, ideia hori ez, eta lehen esan bezala, nire etxean asko entzun dugu Benito Lertxundi, eta Euskal Herrian jotzen nuen aldi oro, nik uste dut, abestu egin dut Baldorba gitarrarekin. Orduan bai, Baldorba oso garrantzitsua da hori niretzat pertsonalki eta ere profesionalki. Aitormena kantua da hurrengoa, Ertzainak taldeak 80. hamarkadan ezagun bilakatu zuen kantu bat da honakoa, euskal musikagintzan ere beste kantu klasikoak esan dezakegu, eta zure musika bideo honetan ere topo egiten duzula, arrazoi ezberdinengatik, ez? Bai, oroitu nintzen gero argitaratu nuenean epea ateratzean, oroitu nintzen Aitormena behin bakarrik abestu dudala zuzenean, eta nire herriaz izan zen, Ilunberrin izan zen, Elizako plazan, eta bertsoa ez dut aldatu, hori da, eta behin bakarrik abestu dut zuzenean, eta nire herrian izan zen. Eta kuriosoa da nola, hainbeste denbora pasata, ateratzen zaidan bertsoa berdina denez, horrela egin nuen egun hartan eta horrela atera zitzaidan oraingoan. Diskoa Eskuak izeneko kantarekin izten da, Berri Txarrak taldearen kantu bat da, eta hemen bai dagoela lotura bat, orain dela urte batzuk, Berri Txarrak Hobetamendin aritu zenean, taldearekin aritu baitzinen zu kantori kantatzen, eta letra oso labur batekin, baina asko esaten duen letra bat, ez? Oso ondo deskribatu duzu. Askotan ez da asko esan behar, esaten dena zehatza baldin bada ez, eta nik uste dut Eskuak horren adibide oso argia dela. Han ezagutu genuen elkarrez, zota biok. Bai, hori da. Behitu, Gorkak idatzi zenean kontzertu hartara gonbidatzen, uste dut, nire etxeko gongelan nengoela, eta,
katarsis. Negarrez hasi nintzen, ezin nuen sinetsi. Nola nire bizitzan nolako zerbait, gertatzen ari, eske inimaginable, ez? Esan nahi dute berri txarrak niretzako hain talde garrantzitsua izan den, ez da txikitatik edo gaztetik, eta batean, ostras, talde horrek idaztea eta gonbidatzea, oso momentu garrantzitsua izan zen niretzat profesionalki, ez? Eta gainera eske gero galdetu nion, zein nahi zu abestia? Eske guztia dakit, erabaki dezaket edo zuk esango diazu, edo dena egin, eta bera barrezken blamora lasai. Nik proposatu nion, historio guztia babeitu, eskuak egiten baldin badugu, eta ni abesti erdian agertzen manaiz, ze kolaborazio, hainbeste kolaborazio egon da kontzertu batean, baten bat ezberdina hasteko, ez bakarrik abestia baino lehen hor agertu, eta guazen artista honekin abestia egitera, ez, eta bururatu zitzaidan horrela egitea, eta komentatu nion, nahi baduzu horrela egin dezakegu, peli guztia hemen sortzen nire buruan, eta kontatu nion, eta, gustatu zitzaion, guazen horrela egitera, eta gero bizira hon egin genuen. Eta, eske esperientzia hori betirako gordetzen dituzun gauzetako bat da, ez? Orduan eskuak, nik uste dut, haientzat omenaldi antzeko bat bezala izan dela, ez? Nire partetik, baino eskerrak emateko modu bat, ez? Mezu hilak idazteko eskuak elkarrekin sentitzeko eskuak arriskua txalotzeko eskuak ta mundu hau jorratzeko eskuak. Eta lau kantu hauek biltzen dituzu formatu digitaleko EP batean eta etxean izena jartzen diozu. Esan dezaket ere izena ez nuela asko pentsatu. Esan nahi dut, abestiak entzun nituenean eta momentuan ikusi nuenean hori argitaratu nahi nuela eta nola dituko dut hau. Eta ez dakit justo momentu hortan gertatu zen edo ez, baina hurrengo egunean edo eta etxean, eta esan nuen, jazta, ez nuen gehiago pentsatu, eta uste dut kontzeptu horrek prisma ezberdinetik nola batzen dituen sustraien kontua, hizkuntzaren kontua, epean nola jaio zen modua, esan nahi dut, eta oso modu orokor batean eta zehatz batean aldi berean lotzen zuen epearen lana, ez, etxea kontzeptua. Orduan, horrela bururatu zitzaidan eta hola geratu zen. Eta dena borobiltzeko, ausartzen zara ere, diskoaren azalea egitea zure etxean pintura batzukin. Eske, klaro, hurrengo etxean deituko da, eta azala eta tal. Eta egia da, lehendabizi pentsatu nuela pertsona baten, profesional baten gana jotzea, ez? Nik abesten dut, baina marraztu eta margotu, ez asko. Baina segidan esan nuen, modu hain natural batean jaio dira bertsio hauek. Lan oso pertsonala da, ze horrelakoa da, eta hain soinu txikia dauka, eta hain handmade antzeko, ez dakite, giro bat daukala lan guztiak. Ez da superprodukzioa, ez da superpretenzioso, ez. Orduan esan nuen, zergatik ez dut nik egiten azala, zergatik ez dut nik marrazten. Eta akuarela batzuk erosi nituen. Barkaia zuen ilustradore guztiak, ez. Akuarela batzuk erosi nituen eta pentsatu nuen, etxearen kontzeptua egitea, eta nire Ilunberriko etxean pentsatu nuen. Horrela jaio zen ideia, eta han egon nintzen froga batzuk egiten, eta horrela geratu zen azala. Portada eder bat, disko eder baterako, eta azkenean guk asko gozatu dugu kantu hauek entzuten, oso labur egiten da disko, imaginatzen du lau kantu hauek izan diren bestela bestein bat ere izan zitezkeen, baina benetan aukerak eta polita eta esan bezala naturala izan da. Aurrera begira, imaginatzen dut disko hau noizbait agian aurkeztuko dela zuzenean, momentuz ez,
baino buru belarri ari zaretena da Iso eta Dodo Saunen 3. diskoarekin, badaki zati batzuk ja grabatuak direla eta 2022an ikusiko dugula argia, hori da gaur egun buruan duzuna, ez? Bai, hor gaude amaitzear daukagu diska eta bueno, oso prozesu luze bat izan da, denbora dedikatu diogu eta oso, bueno, orain ikusita, osea, ja non puntu hontan ikusita arro gaude eta inteligentea izan da denbora hori eta lan guzti hori dedikatu izana, ez? Orduan, bai, 2022ko plana diska berria ateratzea da eta bira egitea, bueno, posible dugun moduan, baino bai, kontzertuak izatea eta diska berria zuzenekoetara eramatea, ze azkenean faltan botatzen dugu eta ea aldugun, hori da. Horren zai geratzen gara, asko gozatu dugu esan bezala disko txikionekin, zure ibilbideaz ere gozatzen ari gara azkeneko urte honetan eta disko berriren zain, honekin geratzen gara, eskerrik asko Leire. Mila esker zuri, Koldo. Bidean topatuko gara. Ziurrenik, hori bai. Mila esker. Zuri.